Eta autopista egin zutenean gogoratzen zu garaiura eta baserri batzuk bota omen zituzten edo Bai. nola bizi zinaten? Ba, bota zituzten, eta orduan, gaur, zeakin, igriaga horrekin pasatzen dena, igual. Hor izugarrezko koma jatzian, eta ala ematezun, tristure ematezun. Eta hoi egiten hasi baino lehenuo, ibiltzen ziren, noiz nahi neurtzen, hor. Eta gaur egin barrena, toruana, eta ez, eta hori egin dute. Denak aurri hartzen genuen, ba. Dago izan, be ideak esan bihar, eta atzenien, nien noiz baita etorriak garaia, egiten hasteko. Erabak izuten nun barrena, markatu zuten, hor txurdin zan, bazta kali, etxia, oain zubila honako hortan txezan. Ua bota, eta, bueno, gara bat ziztuen denak. Eta birian, 4 kaminos, zaten zuten. Baina behin ez da 4 kaminos izan duei. Beti 5 kaminos. 5 biri izan du di hor. Guk izautu ezkaztik. Eta hor, zingira asko zan. Fango edo. Zingira, illa eta arbolak eta azitzeko bai, baina gaineako. Hor, azizian nien, lemezi azizian, bertatik lurratea zen. Bunkerreo, kamioi, txofera kostauan da, kamioi handi jo egin, azizian. Hor txipresen gora jo, eta menditarteat, horko fango olabergin bete zuten, geho azizian mendilei bitatik entzen, daan botatzen, behera zuten. Eta hori inauguratu zen, 75an, 5 de septiembre del 75. Franco hiltzan urtian, inauguratu zen hori. Eta hemen lagun bat egon, akaso martxil buriaz aiza izango zute. Lehen guzua da, hori. Eta esan egon hori guzita, lemeziko unien libre, pasatzia, patu biharrik ez. Martxil, hazi duk, lanien haziek eta basabileko hor kotxia da. Bai gaur bai, nik usuko bila, zain nibilikoek, uimeste patuta. Eta pentsatzu zer gian. Gaur, hori izan dare, ezin giak aitu. Hori espazan izan, errera batea eo, Bonavista eo, errenteia eo, hunda, gehostik egin dien bidik espazien egin. Nion kaitu ezin. Eta hori tamar urte, 75, 85 urte datozte.